Kaixo denoi, LH2 ikasleak Peru eta Magoaren antzerkia aurkeztuko dizuegu. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Peru eta Magoa. Peru baserrian bizi zen, Amotxezerreko baserrian. Bakarrik bizi zen, aberak aske zituen, pibei, untxiak, oiloak eta bere txakurrekin. Baserrian laran asko egiten zuen. Balantzean, barazki eta fruto asko zituen, patata, tomata, porruak, zirkulak, sagarrak eta baita kalabazak ere. Behin batean, Peru esnatu zen tirakia, sakonkorreko hilarra. Egunero bezala itzulduak dela tomateak lanatzera joan zen. Zer da, zutik ikusi kalabazan, azokaren amatema dut, irupila bat unango dira. Esan edakin kalabaza bizkarean hartu eta azokaren zabiatu zen. Bide erdia egina zuela buruan kapela luze bat zuen gizon batekin egin zuen topo. Gizon hura Magoa zen. Bai kalabaza, eta. Bai kalabaza, majorren niko dinate azoka. Dira baino hobearen zer eman izuken kalabaza katea. Zertarako behar zintik kate bat? Hau ez da nolako katea mutiko. Hau kate mutiko bat da, katean munduko mutiko egin dutxan abirutiko zinetik. Nahi ezuna egin izango duzu. Mutikoak gehiago pentsatu eta bere buruari zera esan zu. Kalabaza gehiago baditu baratzean, baina kate magikorik ez ordea, beraz Magoari kalabazan eman eta katearekin giratu zen. Batutik kalabaza! Peru baserrian ziola zelata eta hotx batzuk entzun zituen, herriko bezala zen. Peru, ezak edu zelatatzen, aurrero namena da. Mentiak egin bakarreko guztien zibat David barean. Topatzen duen guztia janez animaliak, loreak, gizon emakunak, denak jaten atila, bere jango gaitu. Peru bere kate magikoa erabiltzeko aukera hoberik ez duela aurkituko pentsatu zuen. Kate magikoaz baliatuz bera izango zela indartsuena eta begi bakarriko monstruura erasotu eta menperatu egingo zuela. Lasai egote, loko agonez monstru horrekin. Joan, ez dira Peru monstru horrekin egingo zaitu eta ez higo. Herritarrek ziotenaren kaso egin gabe Peru mostraren bila abiatu zen. Mendian gora zibala. Gauza raroa, hemen ez da guzturi. Halako batean. Ni ikartan naiz, munduko monstruaren gitartzen ara, enok ez da muñoz irabazi eta egingo zain. Ja, super zara eta ni behin izan da, ja. Eta baina erakutuko porko sokaren desafio egiten duzu sokatian. Sokatian? Zuki sokatian idaziko dira zela jara. Ai, epan erriko naiz. Horrela basoka handi bat hartu zuten Peru eta monstruak. Bakoitza ez batetik miraka hasteko prestatu ziren. Peru oso lasai zegoen, kate magikoarekin errezira haziko zibala uste bai zuen. Baina sokatik arazotuko osoak berakan asko zindautatik zuela ikusi zuen eta erraz mentzen azuko zuen. Eskua lepoan eraman zuen, kate magikoan zuela ziutatzen, baina katerik ez zuen lepoan. Neureak egin du apostua galdu eta maustrak garekin nau. Baina alako batean Peruk ideia bat izan zuen, zueka guztiz eskatzea eta monstrua zela garen zen. Zorionez monstrua amildegi baten ertzean zegoen, atzera itzean amildegirik hauxe eta bertan hil zen. Peru lasai bederra zuen, errinar txabiatu zen berriro bertan zain zituen bertatukoaren berri bazuten eta. Aupa, Peru! Zatzen azara, Peru! Nora eroia zara, Peru, guztu horren handi salbatu betuzu. Aupa, Peru, txelotu izan guztiak barezatzeko bazkari eder bat egin dugu plaza. Mil eskarten eguna, badala ikarien egun behar zindan zerbait, ere kalabaza eskarratu katea eskari trukatu dira Magoa topatu batuz, berak eta bien zun beharko. Honela Peru Magoaren milagro hartu zen beretxe. Ei, no! Trampa egin dira, zutik kalabaza bat hemen
berriro bueltatu zen gainerako herritarrekin bazkaltzera, eta handik aurrera oso pozik bizitzen diren inolako monstorik gabe. Eta